estreno mundial. Eta pozik nago, eta abesti honekin, oraindik alfilerekin harrapatuta dago, baina egun batean entzungo duzu ja ziurtasun guztiekin. Orduan, abesti hau, hainbeste, pozak eman dit beti, eta orain dela ja, ez dakit zenbat hilabete, ui, Rogelio, euskatxenean, deitzen ari zua, etorriko gazea, joder! Estaria loco si no voy. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eta, baita ere, laguntza, Gasteiztik, ailegatu da, ez dakit dola, Mikel Urdangarin gurekin. Etxetik atera baino lehen ez ez dien, eta ziko duela baino. Hola dira. Lehenengoa, baita, correcto? Plazera. Hore, barazko gatatzeko baina. Rogelio hori ez esatea salida. Guztiak gastatzen dira, gastatzen da osasuna, maitasuna, deseoa. Bizioa du bizia, eta errezen gastatzen da, mundoko gauzarik